Gure ikerkuntza taldearen ikerketa ildo nagusia gaixotasun neuropsikiatrikoen azterketa izango litzateke. Gaixotasun hauen eragina gizartean nabaria den arren, oraindik hauen oinarri neurobiologikoa ez ezaguna da. Eta hori dela eta gaixotasun hauen tratamenduen eraginkortasuna oraindik mugatua da. Hau dela eta gure helburu nagusiak gaixotasun horien oinarriak aztertzea izango litzateke, hauen tratamendurako itu farmakologikoak berriak aurkitzeko eta modu honetan tratamendu berriei bidea emateko. Hortarako gure azterlanak oinarri ezberdinak erabiltzen ditugu, azterlan hauetarako, giza garunean azterketak egiten ditugu, bere buruaz beste egin duten gaixo psikiatrikoetan, hortaz gain gaixo psikiatriko bizirik dauden gaixo psikiatrikoen odolean ere biomarkatzailea bilatzen ditugu eta animali ereduak ere erabiltzen ditugu. Gaixotasun mentalak dituzten pazienten burmuinak aztertzeko ezinbestekoa da burmuin hauek gaixo psikiatrikoen senideek guri emanak izatea, ikerkuntza saioak egiteko. Guk burmuin horietan bilatzen duguna izaten da hartzaileen azaldurak aztertzen ditugu. Hartzaile hauek tratamendu farmakologikoen itu nagusiak izaten dira eta hartzaile hauetan aldaketak neurtuaz horien jatorri diren azaldura neurobiologikoak ondoriozta ditzakegu. Hortarako noski ezinbestekoa da kontrolak diren, hau da osasuntsuak diren pertsonen burmuinak izatea baita ere, eta hauek ere gure bilduman biltzen ditugu. Hortarako autoistripuz hiltzen diren pertsonen garunak izango genituzke. Gaur egun estresak gizarteak pairatzen duen kanpoko faktore garrantzitsuenetariko izango litzateke, eta badakigu depresioaren garapenean estuki erlazionatua dagoela. Depresio dauketen gaixoek, oinarri genetiko nabari bat daukaten arren, estresak eragingo luke bai depresio horren agerpena aurreratuz eta baita bere garapen zuzenean ere. Estresak ardatz hipotalamiko hipofisario adrenala martxan jartzen du eta horrenek eragiten duena da gure gorputzak kortisola askatzea. Kortisola ia guztiontzat ezaguna den hormona bat da eta honek aldi berean sistema simpatikoa martxan jartzen du. Honek gure gorputza nolabait aktibatu egiten du. Nolabait depresioa pairatzen duten gaixo deprimituek ez lukete izango ardatz honen kontrola, eta honek eragingo luke gehiegizko kortisola askatzea, eta honek garunaren ongizatean eragin zuzena izango luke, eragin kaltegarriak izango lituzke. Ikerketa honetan lortu ahal duguna izango dira itu farmakologiko berriak deskribatzea, batez ere giza garunetatik eta animali ereduetatik lortutako emaitzetatik. Honek ekarriko lukena izango litzateke tratamendu farmakologiko eraginkorragoak izatea eta aldi berean tratamendu hauek eragin desiragaitz gutxiago aurkeztea. Hortaz gain, giza gaixoen odoleetatik lortutako biomarkatzaileak lagunduko ligukete aukeratzen hauetatik ze tratamendu izango diren eraginkorrenak edo egokienak epe luzera. Modu honetan, tratamenduarekiko erresistentziak gutxitzea ahalbideratuko lukete aukeraketa hauek. Tratamenduaren egokitzea favoratuz.